masa, volumena eta dentsitatea kalkulatzen ikasiko dugu. Masarekin hasiko gara. Badakizute masa guk gramo eta kilogramotan neurtzen dugula. Gure gorputzak txikia direnez guk gramotan egingo dugu. Kasu honetan, baskulan 100 gramo agertzen dira eta beraz 100 gramo jarriko ditugu masan. Volumena, gogoratu espazioa, gorputz batek hartzen duen espazioa. Mililitrotan neurtuko dugu, gogoratu mililitro bat zentimetro kubiko bat dela. Oso garrantzitsua nondik hasten garen neurtzen, kasu honetan 500 mililitrotatik. Ikusten dugunez, ia 600 mililitrotara iristen da. Kontuz, ez dira 600 mililitro dira, gutxi gora bera 80 mililitro inguru. Beraz, horrekin kontu handia ibili behar duzue. Bukatzeko dentsitatea badakizute dela masa zati volumena. Eta kalkulatzen dugu zatiketa hau egiten. Emaitza, kasu honetan, 100 gramo zati 80 mililitro berdin zentimetro kubiko, berdin 100 gramo zati zentimetro kubiko. Hemen ikusten dugunez. 100 zati 80, 1,1 gramo zati zentimetro kubiko.